Eusko ikaskuntza, jakitez. Kultur arloan barneratuko gara orain hemen Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kultur zabalkunderako tartea da kultur arloa. Kabando elagua izena hartu du gazteleraz Inigo Aranbarriren elaberriak. Duela 3 urte atera zen euskarazko bertsioan, Zuloa uretan izenarekin. Urpean geldituko dira herriak, urtegi egin behar baita. Eta herriekin batera baita hilerriak ere, eta gorpuzkinak atera behar dira, lurpetik. Baina badira, kanposantuan ehortzita ez daudenak, kanposantuetatik kanpo ehortziak, ui zergatik den kanposantutik kanpo, edo nor ote den hor dagoena, gure Nafarro honetan, gerra ondoko garaian kokatu ezkero, pentsa liteke, nundik nora datorren kontua, alegia, memoria historikaren hildotik agian. Inigo Aranbarriren literatura erreferentzi askoz ornituta izaten da, tema gaiak hor serioak izaten dira, mamitsuak, komplejidadea badute, baina geota jende gehiago da, Aranbarriren literaturara gustoz hurbiltzen dena, esate baterako, irakurri berri dugu, Erlea aldizkarian da hor literatura zalen artean gusto haundiz hartu dutela Inigo Aranbarrik berriki egin duen lana. Baina lehendabizi itzulpenaz arduratu nahi dugu. Zuloa uretan, orain Kabando elagua izenekoan. Itzulpen lana lehendabiziko aldiz egin du Inigo Aranbarrik alako zerbait, nola, lehenengo hurbilpen bat ez sentipenekin egin duen esanen digu. Ez da gitxe, bildur pixka bat, ez? Ni bildurra, ez da kontrolatzen duan mundu bat. Ni euskaldun bezala, gaztelaz irakurtzen dut, ez? Alemanez ez, bai gaztelaz bai, eta baina ez dakit normalean gaztelaz irakurtzen duen batek, nola hartzeitu nagako gauzak. Eta pixkat bada kontrolatzen ez duzun mundu bat alde hortatik, ez? Eta beraz, pixkat bildur, errespetu olako gauza bat. Bestaldi posere, esateko, jendeak, bai editorea, bai Ramonek eta bai Alemanekoak ere zerbait ikusi baute, posteko ere bada, ez? Eta gure realitate horren zatioa, bintzat, atera alizatea ere ondo dago, bintzat, hola hartut. Laburrian baldin badare, baina gogoratzeko, hemen gai handi askotxo dira, itoiz dago, urtegia dago, baina badirere gerra gareko, gerra ondorengo, baina horko gertaerak astutakoa edo sekula jakin ez dena ezagutu nahi eta askotxo, zen edute mesua, baino gehiago informazio asko dakarren novela da. Bai, nik uste dut, bakoitzak bere obsesioa bizi du, ez? Eta nik hori badut, ez? Eta ezagutu dugu, jendeak gure zaharrak nola joan diren, benetan kontatu gabe zer sentitu zuten larderi asko urte egiten, ez? Eta gu izatea pixkator alegintzen nahi garenak hori ateatzen, horrek ere nahiko esan nahi du, ez? Baina bai, itoizko azken baten, aitzakia baden neurri baten hortaz hitz egiteko, ez? Zer da, kazetari honentzat, zer da benetan memoria, ez? Eta zer da historia, historia datuen zabortegi handi da, baina memoria zer da, da, historia horren, ezago nuke, letra xeez idatzitako historia hori, ez? Benetan unkitza gaituna, eta benetan gure barne posak, tristurak, negarrak ateatzen dituna, ez? Eta hor harakatu nahi du. Pare bat horra bintik, asunto da, urpian gelitu behar da, lurpian dagoena, hori, behaz, guztiz estalita geldi litekena, ez? Hori... Baina bestetik Iruña bera, Iruñeko aldeza, Iruñeko bai, Iruña historikoaren tokiak eta gainera ibilbide literario puska batean bihurtu bat dagoena edo bihurtu litekena. Bai, nahi horrek, poza eman zidan neurri batean, ez? Proposatu ziatenan ibilbide literario hori, baina askotan pentsatzen dut, eta Iruña nik uste hori oso nabarmena den zerbait da, eta Iruñarrekin zaudenean beti agertzen den gauza bat, ez? Hor badagoela giza geografia bat ondoratuta gelditu dena, ez?
eta badagola sentipen horiek hor daudela, eta nik uste dut merezi zuela, eta batez ere kontuan izan da, pixkat gero dauden, argazkiak eta oso zoragarri daude, gaur egunean parkin bat bihurtuta dago, baina Rotxapeako zubi buelta guzti hori, orain ikuluak eta dauden toki hori, hor argazkia dauden nola, garai hartan gerra ondoren eta emakumek hoteletako eta aberatz etxeetako eta izara, maindire, zera, arropa zuri eta guztiak garbitzen zituzten errekan da bertan lehortzen utzi eta barrez. Eta nola jende hori pixkat baztertua zen era berean, ez? Erabiltzen zen, baina era berean baztertua zen. Eta hor zegoen nik uste dut historia bat kontatzen merezizuna. Historia, beraz, hoi manbien aldetik, eta gero estiloa berriz, hor, zuk Aranbarri. Batek esaten duna, elipseak manejatuz, iradokiz, guztiz esan gabe, ez dakit estigma baden, etiketa baden, idazle, zailaren fama ere, hartua daukazuz, dakit merezimenduz nahi eta horren bila joan gabe. Esaten bada, merezimenduz izango da. Kalterako ere, segura asko, fama neurrien. Baina, estiloan ikusten dut bakoitza bilatzen duela berea, ez? Eta hizkuntza nola bizi dugun ere behar bada, horrekin zerikusia badu, eta zer esanik ez, ze literatura irakurtzen dugun, eta gure gustuak zein diren, ez? Badaude idazleak, historia txiki batekin, 8 orrialdeko novela ateitz dutena, beste batzu berriz, 100ko historia ukita, 40 irakartze dutenak, ez? Pixkat, trinkotasun horren bila arituta, ez? Nei gustatzen zait nolabaiteko hutsune batzuk ustea, pentsatzen duelako irakurle eta idazleen artean badagoela, esango nuke, salda komun bat elkar ulertzeko, ez? Eta orduan nik hutsune hori usten dudan tokian badakit, edo sinestu nahi dut besteak irakurleak beteko duela bere esperientziakin, zeinak nire esperientziatik nahiko gertu ikusten ditudan, ez? Gazteleraz publikatua dago hain, erdal euskaraz dakien eroskin hortxe dauka, irakurtzeko aukera, euskaraz dakienak, ez da, momentu honetan zer esan behar zaion, erdea zateatzia motibo bai gehigarria da euskarazko bertsiora joateko, edo errepasatzeko, edo zer gaztelerazkoa, hori ez da. Nik uste dut, bi mundu paralelo dila, batak ez diola besteari behiratu, ez? Bakoitza bere bide egin behar duela kasu hortan, ez? Zeuk egin duzu traduzioa, eta horretik kontua da, ez da, konbinigarri ezten izaten distantzia pixkatartzia, bestela tentazio egon liteke, traduzio ez, baizik bersioa, eta pixkaten aldatzera jo, edo tentazio horiek esan dituzu zeuro, ez da, men egin duzun, edo... Alegin du naiz, gazteleaz estiloa topatzen, ez? Eta ez da nire lan zea tresna normalean, eta orduan kostatu intzait igual estiloa topatzea, ez? Gero izan ditut lagundu didatenak pixkat eraiten estilo hori zuzentzen. Baina, ez dioke inongo garrantzik emango dutatik. Egia da, ez dela benetan lantresna normalan etzat egunerokoan da hori antzeman egiten dela, ez? Beste gauza bada, orduan, beste liburua da, neurri batean. Inigo Aranbarriren Kabando elagua izenarekin atera den lana, baina duela 3 urtetik liburu dendetan, edo liburutegietan hortxe eskura daukazue, euskarazko bertsioa zuloa urpean izenekoan. Zeinetan irakurri, geuke zalantzarik ez genuke, euskarazkora jo, alduenak. Eta kontua da Inigo Aranbarrik ez aspaldi, uda bezperetan atera zuela beste eleberri bat, eta zalen artean behintzat hor gorazarre haundiak eta kritika egokiak jasotzen ari dena. Zamaontzia izenekoa da. Zerbait esanen digu Inigo Aranbarrik esate baterako tentatzeko edo hurbiltzeko bere lan berri honetara, Zamaontzia izenekora, Inigo Aranbarri. Ekainan atean nuen novela da, honen ondoren, eta horre bi historia nahazten dira, eta biak dute, etxean gertatutako, etxean edo esango nuke gertuan gertatutako historioekin zerikusia. Batean, baina Argentinan nintzela, Argentinan nintzela familiakoa bisitatzenan, eta Patagonia heldu nintzen, eta ontaz da hartaz izketan, eta esan ziaten, jakinazi ziaten, bazegoela herri hortan, Kaleta Olivia da herria, Patagonia, esango nuke Patagonia Atlantikoan, ez Patagonia turistikoan, Patagonia Atlantikoan petroleoa eta ateatzen den toki hortan,
bazegoela ontzi bat, hilabeteak zeramatzen da, abandonatu da. Orduan harritu nintzen zanu baina, nola da posible ontzi bat, bai, kiebra jotzen du, orduan armadoreak ez daukat dirurik tripulazioa etxera bialtzeko, orduan hortxe uste ditu, eta nola bizira, jendeak emandagotik. Bueno, itzuli nintzen aldi urte batzutara eta galdetu nuen, eta hemen egon zen barku hura, eta esatzen bai, 4 urte egon zen. Nahi ikera gehitzea, pentsatzea 4 urte egon daitekeela barku bat abandonatua, ez, eta bertan jendea dago, eta kaso honetan binandarra ziren langileak. Eta historia hori hor neukan buruan, pentsatzen nuen elementu simboliko oso indartsua dela, eta mehezi zuela aprobetxatzea. Eta gero bestaldetik, etxean gertatu zen, etxe askotan gertatzen dela, hitz egiten hasi, eta amaren aizpa batek, orain 85 urte ditunak, kontatu zuen nola beraien osaba batek fraia zen, eta umea izan zuen. Ume hori kendu zioten, eta kolokatu zuten beste etxe batean, eta bar. Familiako esango nuke sekretu egiteko bat. Gizon hori zautu genuen, eta handi gutxira hile gintzen gizon hori, eta pentsatu nuen gizon horrek emezizule historia bat, horra nahi nuen gizon hori sartu nuen zamantzian historia honetan. Hor narratzaia emakume bada, neska bat, gaztetan gertatu dago historia kontatu nahi du, zamantzi hortan gertatu dago historia bat, Bilboko Abran gertatzen da, behar nuen portu handi bat, eta aukera handirik ez neukan, orduan Bilbon kokatu nuen, eta hor ere badago neurri batean, zera bat ez, memoria buruzko historia bat ere neurri batean, neska honek aitari leporatzen dio, urte haietan ez ziola kaso handirik gehiago da, abandonatu intzuela ez neurri batean, eta aitonarekin bizi izan zen, eta neska honek, aitonak badu bere historia, eta da justu abandonoaren historia hori, ume lapurtuena. Eta badago beste 3. abandono bat, eta da marinel abandonatuena, ez? Orduan, abandonatuen arteko historioa da, Zamontziko marineloietako bat etxera ekartzen da, etxean sartzen da, eta olakoetan zagertatzen den, arrotza sartzen denen etxean, aktibatzen dira hainbat gauza, eta hortik aurrera novelak beste indar bat hartzen du, ez? Zamontzia, leskerina. Zama ontzia, Inigo Aranbarrik gina, Susa argitaletxeak editaturik, eta hemen izan dugu, horren notizi, Aranbarriren beraren abotsian, kulturarloan, eusko ikaskuntzarekin batera, Euskal Herria Irratian egiten dugun saioan. Eusko ikaskuntza, jakitez.